Arratsalde on dizuela pilota zaleok, gaur pozez etorri gara pilota lekura, pilotari gazte baten debuta izango baitugu. Naizta nien nagoen era seguruen, posik hainbeste jente eukien guruen, igon ostean nago ni sufrimenduen, nola ekizelea dogun sombrerue, ta ekizele azbiko burue, ta ekizele azbiko burue. Arginan orno zorroa jarri dotzue zuri kolorez, ta ona atera zara lotxa guztiak zuretzat gordez. Programa danak hasita kantatzen zendun doinu ezin hobez, baina garrantzitsuena non utzi dozu konejo lorez. Ikusi dut gure auzoan krisi latz baten gainberan, zelan soldatarik eztan, sartzen norberan etxera. Ta behin familiakoak laguntzeko dot aukera, eta ezin naz neure kontu, eta ametxetan gera, dirua familiarentzat da, naizta ez dugun soberan, pieza bat jausten baiaku, danak goaz eta bera, pieza bat jausten baiaku, danak goaz eta bera. Asteburu honetan deustun inauterien sistema, ta zurea izango da mozorrorik ta gorena. Pijama hartu kalera irten, poltsa beroa zesena, egingo duen otzandiagaz eskimala da onena. Usten nuena, baino gehiago, entzuten da gure hizkuntza, ta horixe da deustu euskaldun baterako dogun funtza. Eskerrik asko oinak ematen emondo zuen laguntza, ederto baten pasaudot eta aurreta izanuntza. Katarroagaz beti gorri dut muturra, negua izaten da beti hainbat zurra, geratzeko badator ta ez da laburra, mokoz beteta beti dekotik zurra. Naizta aspaldi esan deutzuedan hola, gustora gagoz eta zuei bejondeiola, agotan zerbezea porroa joanola, bizitza ez dadila
gaur izan kaiola, larai, larai, gaur izan kaiola. Frontoira sartu ta taberna da izan beharrean frontoia. Huerga kontutan ez dugu egingo gaurko honetan paroia. Apur batedan bikaina edota gero kriston moroia. Partidutara bada espada ere eraman behar kondoia.